bazterrak desagertzen ari direla. Zaindu egin dira lagune hau, baina diruek garrantzi gehiago gaztelu antxera. Bereziki Durango pasokari eskerrak hau morizkiogu, ze gainera uste dut, lehengoa baitere liburuzka gazta horrengoan, museoan egitea liburu honen aurkezpenak, zentu oso daukola. Besteak beste, gure ez dugu museo baten inguruko trama ere badagoelako eleberri distopiko honetan. Orduan uste dut, espaziorik eta kokalikurik egokinean gaude honi buruz hitz egiteko. Ironia kurtsu batekin badan ben, baina bereziki IPS elkarteak aspaldiko ibilbidea badauka baitere, eta gure egitekoaren barruan etengabe beti egon gara prestakuntza, ezagutza eta ikerketa sustatzeko erregintzatik erregindako jardunari ekitea. Lanlerro nagusi moduan historikoki, 1997an jaio zen IPS eta geroztik Euskal Herriko historia eta pentsamendu kritikoak beti izan dira gure egiteko nagusi bi modu batean eta forma ezberdinetan garatu izan ditugunak. Eta azkeneko urtean pentsamendu kritiko horri begira, lehen justo Txemak publikotik egin duen gogoetari baitere erreparatu edo hartzen saiatu izan gara. Besteak beste, lurralde antolaketari begira, biosferari begira, kultura, artea, memoria, eta horren atzean dauden asmo, intentzio eta elite privilegiatu askoren nolabiteko interes askoren nolabiteko aurrean zenmotako burrukak dauden, eta burruka horiei begira erreparatu eta gure ekarpena aletxoa baitere egiteko bitarteko izan. Hori bai izan dela, IPS elkarteko izan duen nolabiteko bokazioa. Eta gauzak horrela, jakin badakigu azken ikutan bereziki Urdaibai esan dezagun eztabaidagai egon dela, bere adierarik zabalnenetan. Eta nolabait ere, azkeneko urtetan baitere, horreri arreta jarretzen saiatu izan gara. Eta horren atzean dauden nolabiteko ari ezberdinei tirak egin, eta hortik erator daitezken eztabaida kolektiboei ekarpen egin, eta nolabait ere, lehen zen bezala, burruka kolektibo eta koral guzti horretan baitere partaide izan. Horrek bultzatu izan gintuen azkeneko 3 urtetan batez ere pentsamendu kritikoa horren lerroan, Urdaibaire norabideari loturiko eztabaida horretan baitere, kuilu lanak, tresna izan eta espazioak eta gogoeta planteatzea. Eta testuinguru guzti horretan, etorzitzaigun Txema Garzia, kazetari eta idazleak proposen batekin. Eta proposena bazan, bazuela, Urdaibaik nolabait ere, eta berak azalduko du asko ere hobeto, trama moduan daukan eleberri distopiko baten proposamena sekartzan, eta haren bitartez, probaina izuen baitere, kontribuzio egin, eztabaida kolektibo horretan, beste forma baten bitartez, nolaiteko ekarpena egin. IPS elkartearentzako horrelako egitasmo baten parte izatea askoz ere onuragarria eta askoz ere aberatsagoa bihurtu zen, modu kolektiboan baitere askoz ere langintza horreri modu eraikitzaileago baten heltzeko aukera ematen digulako. Eta are gehiago, eta elkartea eta idazlearen artean sortu zen nolaiteko gogoeta edo elkarlanen bitartez, are gehiago horreri nolaiteko erantzkin bat edo gehitu geriolako. Eta bazan, eztabaida kolektibo horreri, gogoeta horreri, ekarpen bat egiteko, ekarpen literario bat egiteko bitarteko bat bazan, baina libernian baitere, euskarri hori ere, zelan borroka ideologiko eta borrokarako baitere bitarteko bihurtu, eta elkartasunerako baitere euskarri bihurtzeko aukera bat sustatuten zitzaigun. Eta horren bitartez, plantatu genuen izan zen, La Maleta de Urdaibai izeneko eleberri distopiko honetatik eratortzen zen ekarpen ekonomiko guztia, Gernika Palestina deialdi horretaren bitartez gehiratu, eta Palestinara zuzenean funtsak moduan gehiratzeko ekarpena izan. Honek, lehen justo Jonek baitere aipatu du, honek maila batean ekartzen du baitere, nonbaitetik, diru-ekarpen hori gehiratzeko, musutruk, nonbaitetik kendu beharra dago. Eta hor, esker bereziak egin behar izuguna, batez da, idazleak berak ekarpen militante bezala egin duelako horrelako proiektu bat, beraz, musutruk egin duelako diru hori baitere Palestina giratzeko, elkartek bera baitere horreri begirako noiteko ekarpen moduan ulertu du, eta gerora baitere, itzulpen gintzan ibil izan dan Iñak Aurrekotxeak baitere musutruk egin du. Orduan, nondik lortzen dugu, IPS elkarteko
elkartean berak daukan ikuspegi marxista entzedatuta, pluraliak norbait jartzen du eta kasu honetan gure militantzia ekarpen hori baitere egindakoaren ondorio ere bada. Horren, are gehiago bazaukan zentzua. Eta are gehiago, uste dut, unirik egokinean, Elena bukatzen dut, unirik egokinean baitere irikitzen dugu horrelako eztabaida bat. Claro, gertu zaigu, gaur goizean Txema eta Bioi, gure erakus mailan egon gara, eta besteak beste, lehen Baionek aipatu moduan, Guggenheim Urdaibai Stopen egutegia, kasu honetan egutegia dutelako, salgai dago gure estanean. Horren truke baitere behin kontribuzioa izan da, orain Eider Gotxi eta Karmele daudela gure postuan txanda egiten, baina gute hori salgai ekin dugu. Eta zenbat jende etorri zaigu, zoriontzera, eta zetera ioaz dagoela. Eta orduan, hor maila batean baitere, justo ez, eztabaidaren oiteko unionetakoaren, ezaugarritze bat baitere bihur daitekez, guk esan duguna dez. Ez. Baina primizia bat daukago eta gainera gazetarian naiz. Ez. Oraindik hau ez dago iribazita eta iribazi beharra dago, eta beraz jarraitu behar da lanean eta borrokan, eta bai, Urdaibai, inoz ez da egon salgai egonez den bezala, Urdaibai baditu arazo eta estrukturalak direzen afera asko, eta Urdaibai etorkizunaz gogo eta sakon bat egiteko erronkari heldu behar diogu, eta gu horren ondoan beti bideik izango gara, dagokionarekin. Eta nola baitere, horre bai batean, ezaugarritzen du baitere une hau, ez? Palestina zoritzarrez daukagu, dramatismo oso baten logikan, egoera lasgarri batean, guk Palestinari diratzeko ekarpen ekonomikoa bat diratuko dugu liburu baten bitartez, eta Urdaibai eztabaidagai dago, une honetan Guggenheimaren inguruko elementua baitere, kinkalarrian dago, eta guk esaten duguna da, kinkalarri horreri baitere, bultzada handi bat egon berra daukagula, benetan erabateko bihurtuteko, baina aldi berdinean dagokigun eta beti izan den eztabaidari heltzeko. Eta da, Urdaibai eta guztiaren etorkizunaz, gogo eta sakon bat egin beharra dugula. Eta hori izan, atzo zegoen eztabaida, gaur dagoen eztabaida, eta bihar egoen eztabaida. Eta horretan ipez jarraituko dugu, gure lantresna eta gure euskarri bokazioa izateko goz. Hemendik aurrera, Txema García eta idazle eta Iñaki aurrekotzea itzultzea dauzkat, aipamentxo bat egineko nioke baitere zerretik Iñaki dagoen. Nik aipatu nion Txemari, guretzako beti izan da garrantzitsua, gu autoekoizpenean sinisten dugu eta gure euskarri propiak sortu eta zabaltzen ditugu, baina aldi berdinean baitere euskarari garrantzi eta azpimarra berezi egin izan diogu. Eta horren ondorioz ere, nahiko genuke baitere euskarazko noaiteko forma bat hartu zezakeen liburu bat baitere argitaratzea. Txema, evidentemente, inongo alosorik sortarazi gabe, abiatu ginen baitere, proiektu hori kolektibotasun gehiago emoan, eta la maleta du Urdaibai, eta Urdaibaiko maleta bihurtzea ino. Orduen, guretzako Drogo Basokan orkestea berri bere bi liburuekin, gero erabaitere, plataformako parte garenean, 3. euskarri batekin, badirudi, ipez ondio forman dagoela eta gu asko posten gara. Hemendik aurrera, Txema eta Iñaki den. Arratsalde on hori, mila esker lehenengo eta behin guztioi etortzeagatik. Eskerrak ere, ipezi, egindako edizionengatik eta baita ere Iñaki Aurrekoetxea itzulpen ederra egin duelako. Barkamenak egin behar dizkizuet, zen ere euskera maila ez da oso altua. Barakaldon jaio nintzen eta Euskal Herrian gaude, orduan euskaraz, jotake egin behar dugu. Eta, saiatuko naz alik eta hoberen egiten. Honantzaren torrela, landakotik eta izkina batean, topo egin dut kriston metafora ederra. Testigo de Jehovak haien artikulua azaltzen, haien liburuak, haien profesiak eta materialak azaltzen. Eta, bi lekutan zeuden, bi talde, botolo, 3 persona bakoitzean, gizon bat, eredua da gizon bat eta bi neska. Eta orduan, haien gana jurnaz, kazetari nahi zenez, oso, ez dakit, interes handiko gauza bada, eta galdetu diet, Guggenheim Urdaibai museoa egingo da. Eta orduan, tipoak gizona hartu nau, eta eraman nau beste txoko batera, hitz egiteko noski jaungoikoarekin, Jehobarekin. Egon da, tramitatzen deia, telefono ikusezin baten bidez, eta azkenean, tonu bajoan esan dit, ez dena egingo.
prinsipioz Muruetan ez da egingo. Gernikan auskalo, eta hemen dator Gernika, auskalo, zer egingo. Baina baita ere, esan dit, baina Gernika, lehen aipatu den bezala, Gernika, kuadroa, ez dela etorriko Gernika. Jehovaren ustez. Orduan, hau da primizia, zuek lasai esateko, baina egonez azortu da, negan, eze autore bezala, hostia, egiten dut hau, eta orain ez da egiten museoa, ze putada, ez da? Orduan, literario mailan geratu naz, lurretik. Baina, bueno, hasiko nazitz egiten apur bat prestatu dudana, ze nire ustez merezi du aztertzea zer dagoen historia honen atzean. Gaur arratsaldean hona ekarri gaituen kontua engainu baten historia da. Bai, Urdaibaiko Biosfera Reservan beste bi egoitza izango dituen Guggenheim Museo berri bat jartzearen iruzurrarena. Nahiago nuke novela hau idatzi beharrik izan ez banu. Hau guztia amets gaizto bat besterik ez balitz. Eta nahiago nuke herri honetako herritarrok, ez bagenu ibili behar gobernatzen gaituzten erakundeek eragindako talkak desegiten. Bizitza osoan, gabiz, desegiten. Baina guazen gertakarietara, historia honen aurrekarietara. Zertaz ari gara. Bada, gure agintariek 18 urtetik ona proposatu diguten zerbait. Gogoratu behar dizuet, 2007an, urte horretan, sortu zen Sukarrietako udalekuetan Guggenheim Museoa jarri nahi izan zutenean. 18 urte pasa dira. Eta gaude puntu berdinean. Bai alabai egingo dela Muruetan eta Gernikan museoa. Orain dela denbora gutxi, errepikatuta erakunde guztia. Etxanobek, Lehendakaria, Ansola eta Korte osoa. Ia bi hamarkada igaro dira. Eta ordutik gobernatzen gaituzten erakundeak ez dira gai izan plan bat modu ofizialean aurkezteko. Proposamen zehatz batekin, arrazoitua eta bideragarritasun azterketekin. Burutazio hori ez da herritarrek egindako eskaera batetik sortu, baizik eta erakundetako kargodunek egindako adierazpenetatik eta komunikabide batzuei egindako filtrazio interesatuetatik. Burutazio horrek ez dio Euskadiko arte edo kultura munduaren benetako eskariari erantzuten. Izan ere, gure herrialdeko kultura sektorei ez zaie ezer galdetu orain arte. Ze kontrasana, ezta? Kultura proiektu bat eta inori ez diotela galdetzen, zelan iruditzen zaien. Kultura baino gehiago, turistikoa den proiektua da. Karga turistikorako gaitasuna gaindituta duen eta premia larriagoak dituen eskualde batean aurrera eramango dena. Gehiago, askoz gehiago oraindik. Solomon R. Guggenheim Fundazioak ez du esperientziarik, ez ezagutzarik arte naturan. Hori saldu nahi izan digutena. Eta hori da aurrezko prezioan saldu nahi digutena, espreski. Esku hartzeko eredua hiri handi eta turisti zagarria da beti. Eredu frankiziatua da. Mendekotasun organikoak sortzen dituena. Enpresa multinazional eta elitista horiek guztiek egiten duten bezala. Marka bat erosten dugu, prezio altuan eta bizi osorako hartzen dugu. Proiektu honetan, kulturak funtzio instrumentala utza du. Laguntzekoa, ez du berez funtzio bat, baizik eta marka frankiziatu baten mende dago eta haren zerbitzura dago. Sasi garbiketa administratibo izugarri baten mende eta eraikuntza proiektuen mende. Eta gurea bezalako kultura minoritario batean horrelako interesen mende egotea ostrazismoan jarraitzera kondenatzen da. Izan ere, Urdaibaik ez du natura museo baten beharrik. Aspalditik behar zuena, orain edo nola aurrera doan arren ganorazko epe luzerako inbertsio ekonomikoen plan integral bat da. Galdera gehiago. Guggenheim markak bere buruarekin amaitzen du, gainjarri eta lausotu egiten du, erabat opakatzen ez duenean. Are gehiago, urbanizazio basuko lurralde batean,
Proiektu eraikiz gero, bakearen eta oroimenen historikoaren Gernika marka zurgatzeko arriskua dago. Eta beste elementu simboliko askoren artean Santi Mamine, adibidez, gure ondare kulturalaz gain, euskara, hau da, euskal nortasuna, ere lausotzeko arriskua. Azken batean, geure burua esponsorizatzeko modu bat izango litzake, baina gainera guk gastu guztiak ordainduz. Orain goazen literaturara, eleberrira. Zer da Urdaibaiko Maleta eleberriaren atzean? Zer dauka? Zertaz ari gara? Izan ere, honetaz guztiaz eta beste gai batzuez adibidez, artearen eta botearen arteko harremanez, oroimenaz eta desmemoriaz, kanpoko eta barruko kolonialismo kulturalaz, gazteen prekarietateaz, helen aipatu dugun bezala, sistema kapitalista honetan sortzen zaizkigun kontraesan personalez, barru-barrutik sortzen zaizkigun kontraesan politikoez, estetika versus etikaz, lubakitzat dugun hizkuntzaz, euskal identitate garaikideaz, kapitalismo kulturalaz eta artearen etxekotasunaz, eta bar. Narrazioa 2016 urtean gertatzen da. Urdaibaiko biosfera erreserba lurraldea kultura eta simbologia eraldatzeko saiakera sofistikatu baten agertoki bihurtu da. Museo berri bat, Guggenstein, ezarri nahi da. Bi egoitzarekin, bata Gernikan eta bestea Muruetan. Botere politiko-ekonomikoek bultzatu dute proiektua. Modernizazio kulturalaren eta garapen iraunkorraren diskursoan oinarrituta. Eta espekulazio, turistifikazio eta deserrotze olatu isila piztu du. Diskurso ofizialekin batera, lekuaren historian arakatzen duten ahots disidenteak azaleratzen dira. Musearen azpian dagoen interes sarea azaleratzen dute eta lurraldean errotuta dauden bizitza eta artea izateko eskubidea aldarrikatzen dute. Eta kronika, familiaren memoria eta egiturazko gatazka uztartzen ditu. Aurre egiten dion komunitate baten eta paisaiak, kulturak eta biografiak fagozitatzen dituen sistema baten arteko talka kontatzeko. Horrela, Urdaibai ez da ingurune mehatxatu bat bakarrik, gaur egungo mundua galtzeko prest dagoenaren ispilu da. Horri guztiari gehitu nahi diot liburu batzuk irakurtzen direla. Hau ordea entzuten da, arnasten da, susmatzen da. Urdaibaiko Maleta ez da irekitzen, zeharkatu egiten da, ez da azaltzen, sentitzen da, ez da agertzen, harri bat bezala erortzen da bidearen erdian. Bakoitzak erabaki dezala saihestu, jaso edo jaurti egiten duen. Liburu honek ez du irakurlerik bilatzen, konplizeak bilatzen ditu. Erakusten ez denari begiratzen ausartzen den jendea. Esaten ez dena entzutera ausartzen dena, deseroso dagoena ukitzera. Urdaibai ez da estenatoki bat, personaia bada. Simbolikoki kolonizatutako lurraldea, non boterea bere bandera estetikoa landatu nahi izan duen. Baina hemen lurralde hori altxatzen ari da, astintzen ari da, inoiz hitz egitera gonbidatzen ez zituzten ahotxetatik, bazterretan sartzen ez diren memorietatik. Iratik, protagonista, ez du erredenziorik nahi, zentzua bilatu nahi du. Ez du mundua salbatu nahi. Zer mundu utzi dioten ulertu baizik. Lehen hitz egiten genuen gazteaz, ezta? Eta bidaia horretan, beste persona batzuekin egiten du topo, beste zauri batzuekin, munduan egoteko beste modu batzuekin. Erakusketarik egiten ez duen baina deseroso sentiarazten duen artista batekin. Urrun dagoen baina hurbileko edozeinek baino pisu handiagoa duen ama batekin. Baimenik eskatu beharrean antolatu egiten den komunitate batekin. Kapitulo bakoitzak erresistentzia koreografia bat izan nahi du. Personai bakoitza pitzadura bat kontakizun ofizialean. Estena bakoitzean erantzuten ez den galdera bat. Ezin baita erantzuten zerbait hautzi gabe. Eta azkenean, maleta. Maleta hori ez da giltza zirekitzen, adorez baizik. Ez da entregatzen, utzi baizik. Ez da saltzen, begietzi baizik. Eta zer dago barruan? Esan ez zena.
galdu zena, oraindik eralda daitekena. Liburu honek ekaitz bat izan nahi du paradisuan, matxinada poetikoa, novelaz mozorratutako adierazpen politikoa, artea tresna gisa, lurraldea identitatea gisa, eta memoria premia gisa begiratzeko gonbita. Mila esker denori, orain galderak, komentarioak edo nahi duzuena. Arratsaldeon. Bueno, toketan jaten ari. Dakizu moduen, Txemak esplikatu zer inguru izan dauen novela distopiko honegaz, artefaktu politiko bat argi eta garbi dau, baina literaturatik asko dago. Nire parte hartzea hemen, datorre Ibonda horren errudune, etorri izan proiektu bategaz, eta seduzidu ginduen, zikeratik, eta nik itzulpen lanak, holango itzulpen lanik ez dut inoin arte, lehenengoa da. Itzulpen txikiago batzuk bai, gogoratzen dut, Gernikaren egiak, liburuan be, orduko historialarien prentzaurreko horren transkripzioa topa usan, eta niri, erderazko transkripzioa pasau, eta ia euskaratuko neban, eta posik egindako, guztu egindako lan bat, eta bazpaldi, lango oso zerbe, hizkuntza nire kasuen ez da formakuntzako adarra, baina bai egunerokoa, bizitzakoa, eta zelan idolan frikismo puntu batera eroan nagoen, ezta? Ezagutzen nozu nontzat, bertso mundutik nator, ez da bigarren hizkuntzako irakasle izan, matematika irakaslea zuzen be, hizkuntza beti izan da, bertso agaz batera, jolasteko, hizkuntza agaz jolasteko eta katramilatzeko eta esparru bat, eta Iboni baiezko esan dutzen, argita novela lidu barik. Horren hasi nintzen dudako lana izan zen, novela irakurriaz batera, bitzulpen lan egiten. Holan baten konturatu nintzen, novela aurrera joian, nintzultzen, baina gehiago tiratzen ginduen, nire novelan zer pasatuko zen, eta esaten nire buruen jakin behar duzu, iratziga zer pasatuko dan, museoa zer pasatuko dan, trama bat badagoelako, eta horren geratu naban nire lana, amaitu lehenengo irakurri novela irakurten amaitu, eta idea garbiago bat egin amaitu neure lana. Eta hori ze, gozatu dut, udako lan politik izan da, eta esperientzia politiko bai, aitortu behar dut, editore lanik ez dugu eduki, baina ekidu doaz iratzo batzuk, eta kasualidadez bat horratzen dekogu, eskerrik asko guti. Eta, euren aholkuekaz eta zuzenketakaz, lagundu da aberaletzoa epiten proiektu honetan. Eta, nik uste dut zeragaz posik, eta, azkenengo hausitariko bat izan zen, nire kasuen, zelan pertsu mundu diren torren, esan dutzen Txemari, hitzaurre bat edo aurre hitz bat eiten, eta bakurriatan nik sortze aldera errezagoetan dutela bertxotan. Nahiz eta batean gitzi espaldien, baina denbora apurtzu eta hartute errezago zala. Torren, proposatu nantzat Txemari eta Iboni bere bai, eta Txemaren hitzaurre laburra gaz batera, hitzaurre poetikoa, azpian nirea. Ez da igual kartengo dutzuet, eta libururako sarrera bat sarrera moduen baliatu zeinkia. Maleta zelan bete daiteken, ibiltzen gara zalantzan, eta inorenak zerrote dakar, zurrumurruaren saltzan. Bete egiak dakarki zama, utzak berritze zera darama, aldatzeko esperantzan. Urdaibaikoak arakatzen du,
memoriaren baratzan, daki natura eta artea, binomioa zertan datzan, etorkizuna irudikatu, joan nahi dugun ondo pentsatu, hartu maleta eta martxan, ean ora gara matzan. Amaitzeko nire interbentzio hau, ni behazko ikasi dutela. Proiektu kolektiboa, Ibonek esan daren moduan, memoria ariketa bat da, niretzako bai, distopia baino are gehiago inkluso, eta ikasi dut. Tartean Lemoizko batallitak eta batzuk orduan gaztetxoagoak ginen, eta horren inguruen ikasi dugu. Gaur egun, nahiz eta etorkizunean kokatuta kontatzen da, baina ze borroka egiten ari dan, Zoritzarreko museoari egin zaiten, ondino ez da, eta ondino ez da nibe geobaren nintzakaz irintzen fiauko, eta zur egon gargara, eta eguneko ondozan dago moduan. Museoak gatz dekoz, eta uste dut proiektu horrek bere orduek kontautu edo musela. Murretakoa nik uste dut laster esango da bela ofizialki. Baina ez dakigu beste lur batzutan, lur asko erosten da abiz, gure inguruneagaz negozioa inguru daben gentilazia asko, eta gilor. Orden, zur egon bergara zerprazako dan, eta museoa egiten espada be, ez dakigu zer inguru gora daben. Batez be, gure Ibaiko eskerraldean, turistifikazioa helburu eukiko daben proiektu asko etor legizelako. Horon gara borrokan, IPS-en, eta IPS-etik enpo, baina gure Ibaik, beste, Ibonek esan duen moduen, beste hausnarketa bat behar dugu, beste baliabide batzuk, behar izan batzuk dauz, eta bertako jenteari entzulin berriako. Eta izango, eskerrik asko. Galdera, komentario edo da lakuren bat dago zuen laburtik, bateko? Alba da, bai? Replika egin batzuk. Ez, bueno, hiru gozatxu, labur, Igualtxe malduak egia beste egia zazpiretan hasi behar dira. Maletan, zer da maletan? Utzita maleta? Ez. Beteta dago. Beteta dago. Beteta dago. Bile behar du hor memorian daukana, eta ametsak dauzkana, utopia, sartu behar da, bakoitzaren utopia. Gauza asko baina deskubritu behar da. Bakoitzak bere barnean zer daukan, ere. Ze maleta propio daukagu, bakoitzak. Bidaiariak gara mundu honetan, eta maleta batekin beti goaz. Nahiz eta eskutan ikusi, maleta daukagu. Noberan badau, maleta fizikoa badau. Egon badau. Maleta badau. Irati, maleta batekin, eta... 18 euroren truke deskubri daiteke. Euskaraz eta gazteleraz. Eta goratu gaztelazkoa diregaz, Palestina emoteko dirua dela, eta euskaraz IPS-ek egiteko jarraitzen. Eskerrik asko guzti. Venga,